Hartzea, ematea da. Arratsalde on denoi, eta ongi etorri. Hemen Aner eta Miren eta Aner. Agur bana kantatzeko eskatu digute, baina nola esan, ez daukagu. Zuek normalean ez duzue ikusten, baina oholtzara irten aurretik egoten da momentu bat, justu eskilarak igotzen edo kortinak zeharkatzen ari garenean, batak besteari galdetzen dioguna, zu badaukazu? Eta batzuetan, bate-batek esaten du, nik bai. Baina beste batzuetan ez. Eta orduan, hasten gara geure buruak madarikatzen, eta bertsokideak, eta gehi jartzaileak, eta bezperako txupitoak. Eta agurrak desagertzea desiratzen dugu. Betiko. Eta orduan, gaur egin duguna izan da zuzenean geuken du. Baina dena ok, ez? Pentsatu dugu, 3-4 berba egingo ditugu, eta efektua emango diogu gero, agur efektua, amaieran. Baina hori aurrerago ikusiko duzue. Ze orain zerrenda pasatu behar dugu, zerrenda pasatzeko eskatu ziguten. Nik gogoan daukat eskolan pasatzen zigutenekoa. June etorri da, Xuban etorri da, Aner etorri da, esan Aner etorri da. Etorri da Aner? Imaginatzen zaitut, bekainak altxatuta irakasleari, enaiz txakurkume bat, esanez bezala, begiratzen. Eta imaginatzen dut, azokatik pasatuko den autore bat, baino gehiago horrela bere buruari buruz, 3. personan hitz egingo lukena. Bere buruari koruak egingo lizkioken kantore jendea. Niri iaz etorri zitzaidan bat. Palentinoko atean geundela. Euskal Filon bere liburuak irakurtzen jarraitzen ote genuen galdetuz. Izenik ez dut esango, baina... Izena gero esan, neuri esan. Vale. Ze orain, eduki badaukagun hor aipatua. Ez dakiguna da zelan izendatu behar ditugun. Alkate jaun andereak, sailburu jaun andereak, lehendakari jaun andereak, jaun andereak, eta ez jaunak, ez andereak ez direnak, edo batzutan jaunak eta besteetan andereak direnak? Ja. Ez dakit pertsonak eta jendeak, esan dezakegu. Humanoak eta ez humanoak. Kultur eta gintza. Lagun agurgarriok eta esai agurgarriok, Malcolm Xak esan zuen modura. Kultur eta gintza, Vale. ondo, nik uste. Bale, kultur eta gintza. Etorri zarete? Denok etorri zarete? Bale, apuntatuta. Tartean, daude euskalgintzako ordezkariak ikusi, ez zaituztegu egiten hemendik, baina hor zaudete, ez? Bai, nire zenbait laguni euskalgintzako ordezkariak nortzuk diren galdetuko banie, auskalo zer erantzungo lidaketen. Euskalgintza, hori ez da korrika antolatzen duen taldea? Ez, horiek dira euskararen arauak idazten dituztenak, en plan gramatika eta hori. Gero aurkeztu egin behar dizkidazu. Euskalgintzakoak. Ez zure lagunak. Bale, hori bai. Nik Aner gaur beste batzuk aurkeztuko dizkizut, ze hauek ondo ezagutzen ditugu. Hauek gonbidapenak aldez aurretik eskatuta etorri dira gaur. Haue dira hanbotoko arpidedunak, eta bertsozale elkarteko karneta daukatenak, eta berria lagunak, eta Gerediagako bazkideak, zelanez, dena batera. Haue dira San Agustinera astebururo etortzen direnak, irakurle taldeetan dabiltzanak, inkondizionalak. Mesedez, nire faboak. Apuntatuta hauek ere. Eta, oraintxe papera irakurtzen, gonbidatuta egon arren etorri ez den jendea, hori hobeto ez dugu aipatuko, ez da? Igual ez da derrigorra. Ja, hobeto ez, antolatzaileak bestela jarriko ditugu konpromiso batean, eta ez da plana. Ez da plana, ze guri
jendaurrean gabiltzanetik majak izaten, eta irribarretxu agertzen, eta posea mantentzen erakutsi digute, eta euskaltzale, gile, lari, kalakari guztiok elkarren laguna garela eman behar dugula. Ez gara, ala? Aber hor, isiltasun inkomodotxo bat, utzi dugu, laburtxoa. Eta zerrendaren azkenetarantz jarraituko dugu. Ze gonbidatuta egon den jendea aipatzen aritu gara orain arte, baina eta gonbidatuta egon ez direnak, Ja. Hemen bai sartuko garen lokatzetan, ez? Bueno, sartu egingo gara. baina honezkero. Niri aspaldi esan zidan idazle emakume batek, eta parentesi bat zabaltzen dut hemen, gauza gutxitan, baina badaukagula gizonengandik zer ikasia. Eta gauza horietako bat dela, etengabe elkar zitatzen zelan aritzen diren. Eta nik orain, zitatuko nuke adibidez, Aner Peritz delako batek duela aste batzuk berriarako idatzi zuen zutabe bat. Eta zutabe hartan, gutxi gora bera esaten zuen, gure 15 lagunik onenen artean begiratuz gero, Esaten zuen, zure 15 lagunik onenen artean, edo zure lankideen artean, edo mahai bueltan, edo frontoian, edo jogan, edo areto batean, ondoan esertzen zaizkizun denak, gizonak, edo zisak, edo zuriak, izatea, autu baztertzaile naturalizatuen ondorio dela. Ez dela kasualitatea, alegia. esan zuen Aner Peritzek. Eta orain, asmakizun bat. Gizonen laguntalde esklusiboak, laguntalde matxistak badira. Eta laguntalde esklusiboki heterosexualak, laguntalde homofoboak, laguntalde zuriak, zer dira? Isiltasun inkomodoa, biz. Eta laburpena. Gure justifikazio sarreratxoa, Eginda, txek. zerrenda pasatzea, Eginda, ekitaldiaren formalitatearekin hausteko txistetxoak, eginda, galdera deserosoak, eginda, txek, eginda. Eta orain, falta zaiguna da, hasieran aipatu dugun agur efektu hori. Sarritan entzungo zen duten, bertxotan azken puntua izaten dela garrantzitsuena, indartsuena eta hau eta beste. Eta geu ere konturatuta gaude entzuleak orduantxe konektatzen direla, zaretela. Are gehiago, hasierako agurretan oraindik ere ondo eseri gabe zaudenean, mugikorra isilean jartzen, edo begiratzen inguruan nor dagoen, edo nor ez dagoen. Orduan, guk egingo duguna izango da, ekonomizatu. hori da. Guk azken puntu bat kantatuko dugu. Zuek, aste osoan entzun duzuenik eta gauzarik emotiboena, ilusionanteena, konbitzenteena balitzlez errepikatuko duzue. Txalo bero bat zuei, txalo bero bat guri, eta ekitaldia hasiko da. Ulertu duzue? Azken puntua, errepika, txalo, eta ekitaldia. 1, 2, eta 3. Kaixo Durango ongi etorri, sormenaren lurretara. Kaixo Durango ongi etorri, sormenaren lurretara. Arratsaldeon, Miren Amuriza eta Aner Peritzen agurrarekin eman diogu hasiera gaurko hitzorduari. Gero entzungo ditugu berriro Lumi musika taldekoekin batera. Oraingoz, ongi etorri guztioi 59. Durangoko azokari ekiteko Gerediaga elkarteak antolatutako ekitaldi honetara. Urtebete, arin, pasatu da. Fantasiaz bete ziren iaz Durangoko kaleak, txoko eta bazterrak. Fantasiak
hartu zuen euskal kulturaren plaza, eta aurten hartzea ematea da aldarrikatuz datorkigu. 4 egun bete-beteak izango dira. Betea landako gunea, betea baitare saguganbara, irudienea, ahotsenea, betea kabia, talaia, alboko museoa eta San Agustin kulturgune hau, eszenatokia, hain zuzen. Poztekoa da, aurten ere, azokak eskaintzen duen irudia, ia 1000 nobedade deskubritzeko eta horretan laguntzeko 200 bat ekitaldi. Eta jai, topaketa, erakusleio erraldoi horrek batu gaitu gu guztiok gaur hemen, hau ere, bete-beteta. Gerediaga elkartetik, beti azpimarratzen dute, Durangoko azoka askoren ahaleginari esker egiten dela. Aurten, publikoan jarri da fokua, bisitariei eman nahi zaie eskerrona, hartzeaz batera, ematen duten horiei. Baina horretarako noski, beharrezkoak dira sortzaileak, eta beharrezkoak baita ere argitaletxeak, diskoetxeak, elkarteak, eragileak, eta azokari babesa ematen dioten erakundeak, publiko zein pribatuak. Eta horietako batzuen hitzak jasoko ditugu jarraian eta etxetik hasiko gara. Mireia Elkoro Iribe, Durangoko alkatea nahi duzunean zurea da hitza. Lehendakari jauna, agintariak, lagunak, kultura eta euskera zaleak, arratsaldeon guztioi eta ondo etorriak Durangora. Lehenik eta behin, eskerrik asko, hemen zaudeten guztioi. Eta batez ere, Gerediaga elkarteari eta azokaren antolakuntzan parte hartzen dozuen guztiei. Herri eragileak, Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, eta gainerako babesle eta bultzatzaile guztiei. Eskerrik asko bihotzez, halako ekimen sendo eta arrakastatsua urtez urte posible egiten laguntzeagatik. Zuen lana eta dedikazioa ezinbestekoak dira azoka hau indartsu eta bizirik mantentzeko. Durangoko azoka ez da soilik kulturari eskainitako espazio bat. Euskeraren eta euskal kulturaren birika izateaz gain, gure herriaren bihotzabe bada. Gaur estreinatzen dan 59. edizio honek, urtero lez herritar guztiei aukera parebakoa eskainiko deutze euskal kulturagaz topo egiteko. Eta beste behin ere, edizio berezia, bakarra eta errepikaezina izango da. Durangoko azokara etortzea, postu batzuk bizitatzea baino askoz gehiago da. Gure hizkuntzari eta gure kulturari diogun maitasuna adierazi eta sentitzeaz gain, elkartu, gozatu eta partekatzeko aukera bikaina be bada. Gaurtik hasi eta abenduko 8 bitartean, danok eukiko dugu aukera ezin hobea euskal kulturaren aberastasuna eta edertasuna ezagutzeko, ikasteko eta elkarrekin gozatzeko. Oraingo honetan, azokaren espiritua ezin hobeto islatzen daben lelopean ospatuko dugu. Hartzea emotea da. Durangon ondo dakigu hori zer dan. Azokari oso aspalditik urtero emoten deutzaguna asko badabe, askoz gehiago da jasotzen duguna. Horregatik oso pozik eta oso eskertuta gagoz. Beste behin be, Durango kultura eta euskara hiriburua bihurtuko dalako, eta gure kaleak kultura eta euskera salez beteko direlako. Kulturaren jasotze eta emote hori, sormen eta transmisioaren arteko harreman zuzena da. Durangoko azokaren ardatza. Azokara etortzea, ikustea eta hartzea, kulturgintzari auspoa emotea da, eta aldi berean gizarteari itzultzea. Kulturak hartzen dugun momentutik ezinbestean emotera garamatzalako. Kultura bizitzeko bide bakarra partekatzea da, eta hori da hain zuzen ere Durangoko azokak urteetan zehar bultzatu dauen arima. Elkarrekiko emotea eta hartzea. Hartu emon horren bidez, urtero lez,
Durangoko azokak gure herriaren eta euskal kulturaren izen ona zabalduko dau mundu osoan. Durangar zein bizitari, zuek guztiok, Durangoko azokara etortzen zarien bakoitzean, euskal kulturari auspoa eta arnasa emoten deutzazue. Ikusten dozuen liburu edo disko bakoitza, aditzen dozuen kantu bakoitza, sortu, hartu edo partekatzen dozuen ideia bakoitza, emoten eta jasotzen ari zarie. Hori da, hain zuzen be, Durangoko azokaren indarra. Eta guk, Durangoko udalak, indar hori asteburu zoragarri honetaz haratago zabaldu nahi dugu. Musikaren bidez, Plateruena musika aterpearen bidez, hain zuzen ere. Musika arloan hartu eta emoteko aukera parebakoa emango deuskun proiektu berria da. Formakuntza, sorkuntza eta erakusketa batuko dabezan danontzako musika aterpea. Urte osoan zehar, musikaren, kulturaren eta euskararen arnasgunea bihurtuko duguna. Eta bukatzeko, jakin ezazue, danok sariela Durangora ondo etorriak. Hori bai. Errespetuz jokatzeko dei egiten deutzuegu dan hori. Azoka hau guztiona da. Hartu, emon eta gozatu dagigun errespetuz, arduraz, alaitasunez eta alkar zainduz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mireia. Bizkaiko Foru Aldundia ere bada Durangoko azokaren bidelaguna eta oraingoan Ainara Basurko lehen aldun nagusiordea eta ekonomia sustatzeko saileko foru diputatuak izango du hitza. Lehendakaria, sailburua, alkatea, Gerediaga elkarteko lehendakaria eta arduradunak, euskalgintzako eragileak, lagunok, arratsaldeon guztioi. Beste urte batez, Durangoko azokara etorri gara. Euskara eta euskal kultura maite dugunon nahitaezko hitzordura. Hartzea ematea da. Oso ondo laburtzen du gaurko leloak hitzordu honen arima. Hartzaileak garen enean, hartzera gatoz Durangoko azokara, konsumitzera gatoz, euskal kultura irenstera, euskal kulturaz elikatzera gatoz. Baina aldi berean, sektorea osatzen dutenei ere asko ematen diegu. Gure presentziarekin, eurek ekoitzitakoa, eurek sortutakoa, gustokoa, garrantzitsua dela esaten ari gara. Euren lana balioan jartzen ari gara eta auspoa ematen diegu lanean jarraitzeko. Euskal kultura, euskaraz ekoitzitakoa balioan jartzen dugu eta garrantzitsua dela gure bizitzetan esaten ari gara. Durangoko azokan ematen den hartuen manau, gure etxeetan jadanik ohitura bat da. Txikitatik jaso dugun ohitura. Ikastoletatik eta familiarekin etortzen ginenean jaso genuena. Jarraipena eman diogu, kuadrilarekin lagun artean etorriz, baita ere kontzertuetara edo hitzaldietara. Eta gero, jarraipena eman diogu beste batzuei transmititzen, etxeko txikienei, seme-alabei, ilobei, lenguzinei. Eta hitzordu hau, olentzeroren gutuna prestatzeko, zita garrantzitsua ere bihurtu da. Nik esango nuke normaltasunez gure bizitzetan ezarri den tradizioa dela. Baina ez dugu ahaztu behar ere nondi datorren. Ta azken baten lagun talde batek egindako apustu arriskutsu batetik hasi zena gaur egun ezagutzen dugun azoka profesionalera heldu gara. Publikoarentzat eta profesionalentzat urteko ekimenik eta garrantzitsuenetakoa esango nukenik. Beraz, honen bestez, eskerrak eman nahi nizkieke antolakuntzan dihardu zuen guztioi eta ibili direnei baita ere. Izan ere, urtez urte, azoka hau hobea da eta beti ere momentuak eskatzen duen egoerara egokituta egoten da. Transmititu nahiko nizuekena da, Bizkaiko Foru Aldundia beti egongo dela azoka honen ondoan. Izan ere, helburua partekatzen baitugu. Gure hizkuntza,
gure kultura eta gure nortasuna zaintzea eta sustatzea. Gerediaga elkartea eta Durangoko azoka eskerrik asko hainbeste emateagatik. Eskerrik asko Ainara, tira hitzartzekin jarraitzeko ore handia da Durangoko azokarentzat gaurkoan hemen Imanol Pradales lehendakaria izatea eta Eusko Jaurlaritzako ordezkari modura berari ere emango diogu hitza noski. Alkatea, herri agintari eta ordezkariok, Gerediaga elkarteko kideok, euskal eragileok, jaun Andreok, arratsaldeon guztioi. Jon Irazabal gogora ekarriz eta haren ekarpena aitortuz hasi nahiko nuke. 34 urtez izan zen Durangoko azokako burua, figura klabea. Besarkada estua bidali nahi diet bere senidei, lagunei eta lankidei. Bere oroitzapena beti gogoan, goian bego. Gaur ekitaldi berezi honetan, nire aitortza eta eskerrik beroena helarazi nahi dizuet, banaka zein taldean euskararen alde konprometitu zareten guztioi. Zuen ekarpena ezinbestekoa da, eskerrik asko, bihotzez. Esan bezala, azokaren 59. edizioa dugu aurtengoa. Eta ez da, bat ere erreza, horren beste urtez horregotea, gure herriko erreferentziasko azoka izatea, zorionak baita ere. Durangoko azokak txikitako eta gaztetako oroitzapen politak ekartzen dizkit. Gabonen atarian Durangoko giroaz gozatzea, etxera, liburu, komiki edo diskoren bat eramatea. Harrezkero ilusioz mantentzen dugu ona etortzeko ohitura etxean. 1975 antolatu zuten lehen edizioa Gerediagako elkarteko kideek diktadurapean. Ataka estuan zegoen euskararen transmisioa. Ez zegoen euskara baturik araututa. Euskarazko literatura eta musika modernoa jaio gabe zegoen garai hartan. Asko aldatu zaigu, zorionez gure errealitatea. Andra Mariaren Basilikako arkupean egin zen lehen edizio hura. Eta gaur, landakon egiten dugu, handik gatoz erosketa batzuk egin ondoren. Ziurrenik, aintzindari haiek ez zuten espero hain urruti iristea. Baina hemen gaude, eta harro sentiarazten gaitu Durangoko azoka bizi-bizi ikusteak. Hastapen xume haietan, bazen, zailtasunak zailtasun, euskaraz bizi nahi zuen komunitate sendo bat. Bazen, zailtasunak zailtasun, irauteko bokazioa zuen herri bat, bere hizkuntzarekin, euskararekin. Herria eta hizkuntza, gorputza eta bihotza, Salvadorren bertso famatuak dioen bezala. Irakaspen ederra utzi ziguten, komunitate sendo bat osatzen badugu, gai izango gara gauza handiak lortzeko, ezerk ez gaitu geldituko, aurrerantzean ere ez. Erronka handiak ditugu gaur biztakoa da. Gizarte konplejuagoa dugu, likidoagoa, anitzagoa, globalizazioaren eta digitalizazioaren eraginez. Kultura sortzeko, partekatzeko eta jasotzeko baldintzak goitik bera aldatu dira, azken urte hauetan. Pantailen eta saro sozialen aroan bizi gara oraingoan, gero eta azkarrago bizi ere. Gure harreta eta denbora bere ganatzeko konpetentzia handia dago. Gaztek ikusentzunezkoak kontsumitzen dituzte gehien bat. Aldaketa horiek irakurtzen asmatu behar dugu. Jauzi bat eman etorkizuna bermatzeko, gure kulturaren eta gure hizkuntzaren etorkizuna bermatzeko. Garbi dugu, kulturak funtsezko papela betetzen duela balore individualak eta kolektiboak garatzeko eta transmititzeko ere bai. Gure nortasun partekatua, euskal nortasun partekatua elikatzeko eta indartzeko kultura ezinbesteko tresna da eta izango da beti. Hartzea eta ematea da, dio aurtengo leloak.
Durango ez baita azoka edo elkartrukerako espazio hutsa. Topalekua da, kulturaren plaza, komunitate baten plaza, euskal herriaren plaza. Beharrezkoak ditugu euskarazko sortzaileak eta beharrezkoak hartzaileak. Entzun ditugu sortzaileen egunotako larrialdiko plak. Ondo dakigu, ez dela administrazioaren ardura bakarrik, baina guri dagokigunean, elkarlanerako bidea uztartzen jarraituko dugu, baldintza eta aukera hobeak eta berriak sustatuz. Hitz egin eta elkarrekin bila dezagun politika publikoak nola hobetu euskarazko sorkuntza egiazki indartzeko. Konfiantza osoa dut etorkizunean eta gure herrian. Badugu hamarkadatean zehar eraiki dugun oinarri sendo bat. Gaurko erakusleihoa da azoka. Jauzi bat eman beharraz, eztabaidatzen dugunean, horrek esan nahi du badugula, nundik, jauzi egin. Badugula abia puntu bat, izan gaitezen baikorrak eta izan gaitezen ausartak. Gure aurrekoak izan ziren bezala. Lehendakari gisa konpromiso hartzen dut, kultur sorkuntza eta ekoizpena bermatuko dituzten politika publikoak aurrera eramateko. Hau ez da aukera bat. Euskaldun bezala dudan bete behar sendo bat baizik. Orain arteko elkarlanari bultzada emanez garatuko dugu aurretik ditugun egitasmo eta erronkak. Euskal sorkuntza eta kultura industriekin, eragileekin, elkartekin eta bereziki euskal herritarrekin. Etorri Durangora eta gozatu. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko zuri ere, lehendakari jauna, aurrera egingo dugu. Hartu emanen plaza da, egunotan bizi duguna eta biziko duguna, hitzak, melodiak hartu eta eman egiten dira gure azokan eta baita zorion mezuak ere. Eta horietako asko jasotzen ditu eta sarri gainera Nerea Mujika Gerediaga elkarteko presidenteak. Berak ere, badu zer eman noski, eskerron hitzak prestatu ditu zuekin konpartitzeko. Nerea, nahi duzunean. Arratzaldeon, ia gabon, baina arratzaldeon, eta ondo etorri 59. entzun dozue, Durangoko azokara. Ondo etorri sortzaile, bazkide, babesle, antolatzaile, partaide eta bizitari guztiei. Eskerrik asko, sarrera ekitaldi honetan gurekin batera zaudeten guztioi. Azoka hau, betaurrekoak. Azoka hau posible egiteagatik eskerrik asko Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza sailari. Eskerrik asko. Bizkaiko Foru Aldundiaren Euskara Kultura eta Kirol sailari. Gipuzkoa eta Arabako Foru Aldundiei, Nafarroako Gobernuari, Durangoko Udalari, zelanez, eta baita EITB-ri. Baita, eskerrik asko. Eskertzekin jarraitzeko gehiago, gure babesle pribatuak ere aipatu gura ditut. BBK Fundazioa, Eroski, Euskaltel Fundazioa eta Konfekop estiagitzi, eskerrak baita ere bidelagun ditugun guztiei. Durangoko Merinaldearen amankomunazkoa, Bake, Euskal Kultur Erakundea, Euskar Abentura, Irizar, Berbaro Elkartea, Euskaltzaleen Topagunea, San Agustin Kulturguneko Lantaldea, Hautzenea edo Kabia, posible egiten dute bidelagunak. Bizenta Mogel Biblioteka edota Durangoko Museoa, Musika Bulegoa eta baita ere komunikabideak.
Guztion ekarpena beharrezkoa dute Durangoko azokak eta euskal kulturak. Hemen behar ditugu sortzaileak, argitaletxeak, eragileak eta zelanez kulturzaleak ere bai. Gure aurtengo lemak ondo dioen bezala, esan dozue. Hartzea ematea ere badelako. Izan ere, hartzaileak ezinbesteko ditugu kultur sisteman osasuntzu bat garatu ahal izateko. Euskal Herrian gaur egun bizi dugun sorkuntza loraldiari gogotsu erantzungo dioten zaleak behar ditugu. Eta horregatik, herritar guztiak gonbidatu gura ditugu Durangoko azokara etortzea. Durangoko azokan egotea, egitea delako aldi berean euskal kulturaren alde egitea, hain zuzen ere. Gainera, euskararen eguna ospatu dugun aste honetan, euskalgintzako eragileek euskara larrialdi egoeratik indarraldia bideratzeko deia egin dute. Eta Durangoko azokak bere alea ipini nahi luke alegin horretan. Erantzunkizunez, guztiok izan gaitezen prozesu horren parte. Bidea elkarlanean, eskurik esku egiteko prest gaude. Ekiteko garaia da, bai gaurtik hasita hementxe dugu, entzun dozue, 59. Durangoko azoka. Gaur goizean hasi da eta ateak itxi arte azoka betea izatea espero dugu. Behintzat, olaz ikusiko dugu gaur goizean, baina amaierara arte. Landako eta gainerako guneak jendez bete-beteta egotea. Sortzaile eta editoreak asebeteta geratzea eta kulturzaleak emozio eta amets berriz beteta sentitzea. Ez da gitxi, eta gu pozik. Horixe da gure desioa. Landako guneko erakusmaietan ia 1000 nobedade egongo dira ikusgai. Eta horien aurkezpenak egiteko 200 ekitalde inguru antolatu ditugu azokaren guneetan. Abenduaren 8 bitartean, irakurri, entzun, ikusi, pentsatu, hartu eta eman nahi beste. Gozatu euskal kulturarekin. Datorren urtean, 60, zenbaki borobila. 60. edizioa beteko du Durangoko azokak. Ibilbide emankor eta luze horri begiratzen ipinita, ikaragarria da guk ere zenbat hartu dugun. Gaur egun eskuetan dugun eman alizateko, eskuetan duguna eman alizateko. Indar handi hartu dugu azokaren alde egin duten guztien partetik. Urteotan beti presente egon diren editoreak, sortzaileak, laguntzaileak, eta gehiago. Eta benetan eskertzekoa da ekintzaile guztien lana. Gaur, Durangon, abenduko udazken koloretan, haietaz oroitzen gara. Benito Lertzundiren kantuari jarraituz. Eta gaur, 59. Durangoko azokaren sarrera ekitaldian, gure ibilbidean benetan garrantzitsua izan den kide bat, lehendakariak aipatu dugu. Oroitu nahi dugu bereziki. Gure Jon Irazabal Agirre. Durangaldearen zaintzaile sutzua, haren historiaren ikerlari nekaezina, euskal kulturaren bultzatzaile irmoa. Gerediaga elkartean lanean ibili izan 1980tik aurrera. Kudeatzaile arduran egon zen urte asko da. Eta Durangoko azokaren zuzendari izan zen 30 urtez. Zenbat ideia, zenbat gogo, zerbat eta gauza batzuk esatiarren, zenbat izerdi, herriaren eta kulturaren alde. Eta berak utzitako ondarea oparoa bezain harrigarria da. Aurten agurtu gaitu Jonek.
eta zelanez bere utzunea igarriko dugu azokan. Ikusiko dozue argazki zoragarri bat, beria. Omenaldi sentitu honen bidez, urteotan, guztiotan, eginiko lana eskertu nahi diogu Joni, eta bere familiari, Itziar, Iñaki. Gure maitasuna adierazi ere bai. Jon Irasabal, bihotzetik eskerrik asko. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean, noizpait gina den gu ernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, atsedenik hartu gabe. Lana eginazkoaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude, gogorki loturik gaude. Gizonak badu inguru latz bat menperatzeko premia, burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, jakintza eta argia. Bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea, beti aurrera joatea. Ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahirikan, beti bizida gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, saia gaitezen ikusten, saia gaitezen ikusten. Ametxeroak bazterturikan, sasi zikinak behingo zerreta, bide hon bat aukeratzen, bide hon bat aukeratzen. Sortu ginenen borberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak, ibiltzen joanen direnak. Gertakizunen indarta argiz, gure ametsa arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak, egiztatuko dutenak. Eta egia bilakaturik, ametsaren antziduri, herrizar batek bide berritik ekingo dio urduri. Guztien lana, guztien esku jasoko dute sendota prestu, beren bizitzen edergai, beren bizitzen edergai. Diru zakarrak bihotzik ez du, lotuko dute gogorta estu, azez dedin gizonen gain, azez dedin gizonen gain. Diru zakarrak bihotzik ez du, lotuko dute gogorta estu, azez dedin gizonen gain, azez dedin gizonen gain, gizonen gain.
argazki bat esan dut azokan, baina bideo zoragarri bat. Jon, gure Jon. Bai, bueno. Itziar, Iñaki, etorri holtzara mesedez. Jon, gu gogoratzen dugun moduan, zuek ere gogoratzea nahi dugu. Eta oparidako prestatu dugun argazki album hau zeuentzat. Itziar Irazabalek, Jonen arrebak, berbaingo dau. Jonen antzera ni bemiopiena,zetorduen bilo dekogu aukera berdine horre aukiteko betorreko korrikusio argazki baten. Bueno, lehenengo eta behin arratsaldeon, edo gabon. Mila esker egin dozuen bideo gaitik, benetan oso argazki politek eta ez da erreza hor ikustea gure Jon. Gure ama Pilarrek, bezu honien etxin gogoratzen, gure ama Pilarre etorri zen Jon etxera esaten, ama, Gerediagako kezaozteie, aber eurekin lan egiten badot, eta zautzatei bai, azoki antolatzeko pertsona bat behar da bela, eta gure ama Pilarrek ezautzen, bai ume ondo dau, baina jarraitu izu topetan lana edo bulego baten, edo banku baten, ze ez dakitone Gerediagak eta azokiek etorkizun larreri badekon, Eta gure ama gitxiken pasetan zan hau, baina nosbenka pasau zan, eta esaban aparau bat bez, ezta? Eta hor jubilau zan, 40 urtein ondoren bertan lanean. Egia da, hemen gagozen askok eta askok ezagutzen gendun Jon, eta dano dakigu Jonentzako Gerediaga elkarte eta azoka bere bizitzaren atal oso garrantzitsua zela, ezta? Berak beti izateban eta elkarrezketatan hainbat bider ezaban, beretzako berak suerte bat eukela, bere ofizioa eta afizioa berdina zela. Eta orduan, beren suerterik handitzen azala, hilen bukaera bat, soldata bat eukela, berari guztetan jako zen gauzak eitiarren. Eta beretzako eroiak zirela, Gerediagako beste bolondrez lanak egiten eban jentea, ezta? Lantegi baten edo bulego baten lan egin ondoren, Gerediagara hurbiltzen zirenak euren lana musutruk emotera. Beretzako esateban horrek zirela benetako kultura eragileak eta ez bera ordainu bat zala, ezta? Egia da, eta lehen beha aipatu dugu, lehendakari jaunak esan daue esadakeran historia, azoka beren historia, eta egia da, orain ikusten dugu oso azoka osasuntzu bat, eta itzelesko pabelloi baten, baina Jonek Gerediaga elkarteko urte ilunak beharrapau bazen, ezta? Eta hasi zanien eta Gerediaga guztiz ahuldute euen demokrazia altzen danean talde desberdinak euren bidea hartzen dabe, izan behar zan bezala gainera, Eta beretzako oso garrantzitsu izaten zan adibidez, azoka antolatzen ebanean, prentzaurreko mote banean, berak urrengo gunien, erosteban periodiko esaten, ia, berdurungo aldeko horri aldetatik kulturara pasau bagara periodikoetan, ezta? Eta oin ikusten dut ETB hor dagoela babesle bezala, periodiko guztietan gaur ja portadan agertzen zala, bihar segurazki argazkia azoka izango dela, eta ziur nau dauen lekuen arro baino arro hau egongo dela honetaz, ezta? Baita ere, dano dakizue, zelako tematia zan, eta buru gogorra, eta terkue, esan egin behar da, sartzen jakonien, holan izeten zan, eta Gerediagako langilek badakize hori zer zan. Baina, tanatorizen gauzela, bere laguna handi batek, nik hori zan eban, zelako tematize zan, gaurretan jakonien gauzak, eta bere laguna handi batek ezauztan, ez esan hori, horreri eskerrak Jonek lortu dauz hainbat eta hainbat gauza, eta egia da. Nik orain ikuste dut azoka dagoen moduen eta badakit Jonen asko daukala azoka honek eta Gerediaga elkarteak berabe bai. Hartzea ematea dala gagoz esaten denbora guztian eta Jonek hartu
asko hartu ban Gerediagatik, eta eman ere bai. Orduan, ni badak, gu etxekuek oso arrogagoz jonegaz, omenaldi eta omenaldi barik. Baina egia da, beretzako oso, esan oso salie bera protagonista izeteko, Ni beti izaten du, jonentzako Gerediaga elkartien egunik alaizenetako bat izen zana esadotzaien ja zara izango gehiago Durangoko azokako zuzendarize. Ja zara berriz kudeatzaile, beretzako hori izan, honekin egon behar du, oso urduri jartzen zan, ez da orduen, oso eskuzabala zan bera, eta beretzako arrotasuna zan, ikustea azoka zelan hasten zan, eta zelan hurbiltzen zan Durangora gizartea bera, ez da? Enue asko gehiagorik berbaiten, baina bai, eskerrak eman gureko neukez, lehengo eta behin etxekuei, ze horregon diez agostutik aurrera, etxe berdinin jaiotako egara, baina Iñaki eta nitik aparte, Edurne, Joseba, Ema, Iñaki, eta euren seme-alabak, horregon diez beti. Enue izen gehiago esaten, ze bestela bizergoixer arte hemen gauz, eta ez da kontu, baina bai, Jon, WhatsAppeko taldetako izenak ipintzen bereziz esan, benetan. Eta orduen hor baukazan berek erreferentzia batzuk, bat zan Troika, besti zan Goiuri Goizua, besti zan Kuadrilie, besti zan Iurreta Kultura eta Abar, eta horko jente asko eta asko oso ondoan sentidu dugu denpora guztian. Ez da orduen, mila esker eurei, mila esker Gerediaga elkartieri, olako omenaldi bat egiteagatik, ez da lehenengue, eta Gerediaga elkarteak bertan egunien ere horregon zan, eta Gerediaga elkarteko, bai, bazkide guztiei, baita ere zuzendari batzordieri, baina gaur itxi dioztezue bereziki eskerrak emoten Gerediaga eta azokako langileei. Ze azokako langile izen da, zeo zer izen bada jon bere bizi guztien Gerediaga eta azokako langile izen da. Eta bera oso daki zema kostetan da, nolako bideo bat egitea, olako ekitaldi bat prestatzea, eta beste egunien bere lagun bate baita ere esateozten, eta egia da, joneri ezetza esatea esan erreza. Beti engainetaban bat ama, danetarako, eta, seguru bat baino gehiago, hemen zagozen bat baino gehiago, engainau ban, dirurik ez eukenien ekitaldi bat egiteko, beti engainetabazen lagunek. Baita ere eskerrak argitaletxe eta diskoetxeko jentieri, ez da, hainbat eta hainbat oso hurbil sentidu doguz. Beti urtero berak etxeban baskaritxo bat argitaletxeko arduradun batekin, edo beste batekin kafetxo bat hartu, edo beste batekin azoka erdian mundua konpondu, eta benetan dan hori gure esker handienak. Amaitzeko gauzatxu bi bakarrik, nik uste dut joneri egin alzaion omenaldiriko berena, eta bestela dagoen tokian hasiko da marmarboka, da, bai Gerediaga elkartea eta azokaren alde apostu egitea. Batzutan esaten dugu azoka kultur espazio badala, topagune badala, lagunen arteko egunak direla, Durangon urte osoan ez dana gertatzen taberna guztietan euskal musika entzuten dugu, euskeraren inguruan mugitzen gara, baina nik uste dut hor, eta jonek hori argi eukidau beti eta sekule gainera ez totza ardure izen esatea eta beti esan dau. Gerediaga elkartentzako eta ikuslentzako gozamentoki bat izan behar du azoka, baina ez dugu astu behar, horren atzean sektore ekonomiko garrantzitsu bat dau, eta argitaletxe eta diskoetxeentzako azoka bat da, eta saldo egin behar dabe. Eta hartu eman horretan, espero dut hartzea izatea, hainbat eta hainbat gauza erostea Durangon. Ze hori da azkenean egingo dauena, bai euskal kultura, bai euskera, eta bai gure aberria den Euskal Herriaren etorkizuna izatea. Bestela ez dugu aukiko etorkizunik. Mila esker eta, aupa Jon.
Eskerrik asko Hirukote. Bueno, bertsolariek ondo dakite hartzea zer den gero emateko, aurrekoaren ideia jaso eta erantzunez botatzen dutelako urrengo bertsoa. Hartze emate horretan eta emate hartze horretan entzungo ditugu orain Mirena Muriza eta Aner Peritz bertsolariak, eta hasieran aurreratu bezala ez datoz bakarrik Lumi musika taldekoak dituzte lagun. Abenduaren 7 da, gaur da. Ireki pertsianak eta ikusi Gipuzkoar lur berdatuak. Eguraldiak ere badaki ze egun den gaurkoa. Ez dut lasailo egin, urduri nago, oso urduri. Gosaria, kaiku esnea eta eroskiko gailetak. Gosaria ere euskalduna noski. Enpresa handi esplotatzaileak, baina euskaldunak. Ez inor jarri lanean lanbaldintza miserableetan, baina egingo baduzu mesedez egizu euskaraz, eroski zurekin. Urteroko plana da azokakoa. Gurasoak, anai-arrebak, familia plan bat. Goiz esnatu eta garaiz trenera. Eusko trenera. Ordu eta erdi Zarauztik Durangora. Geldotasun euskaldunean beti ere. Gainezka zetorren trena. Gu bezalako euskaldun familia heterosexual zuri politez gainezka. Liburuetan gastatzeko paga ederbana jaso dugun aurrez gainezka. Zorion arnasgunetsuz gainezka. Mugi txartelez gainezka. Erosi nahiko genukeenari buruzko zerrendaz gainezka. Erdarazko elkarrizketa batzuk ere bai, baina eta zer. Denok pozigoaz, orain bat gara. Erdaraz baina euskararen alde. Gainezka. Estu xamargo aztrenean. Anaia txikia ez dut ikusi sartu garenetik. Telazko poltsa bi gizonen artean kateatu zait eta ez naiz ausartzen tira egitera, ezin dut arnasarik hartu. Baina hobeto, askoz hobeto. Zaldibar. Gainezka goaz, denok batera gainezka. Berriz. Ez nuke beste tren bat jar dezaten nahiko. Horrela, esperientzia errealagoa da. Autoktonitatea bilatzen duten girien parodia gara. Traña, abadiño. Agobiatuta etorri gara eta orain antsietatea daukat. Antsietate euskalduna. Durango. Eman eskua, ama. Guazen. Aner, hemen nago, 10 minutu daramatzat itxaroten, etorri ja, ze jende pila dago, esan dizut ezkenuela tren geltokian elkartu behar. Kriston jendetza dago, ez dakit nola kabitu diren trenean, baina zegoai, gaurko eguna zegoai, oso ilusionatuta nago, begira zenbat giputx, behintzat, Bizkaira etorri dira behintzat, urtean behin, iristen hariko zara ez? Etorri ba. Ez dut azokara bakarrik agertu nahi. Ze ikusten dut neure burua kanpotik eta esaten dut, zertan ari zara. Jendea begira daukazula pentsatzen. Ezagunen bat gurutzatzen duzun bakoitzean agurtu edo ez agurtu edo nola agurtu erabaki ezinik. Ezaguna laguna ez dena esan nahi dut. Agurtu behar duzun ala ez dakizun jende klasea. Eta ni horretan oso torpea naiz. Eta batzuei efusiboegi egiten diet kasu eta beste batzuei lehorregi. Eta tonua erregulatu ezinik zabiltzala justu momentu horretan ikusten duzu zure bikote hoi bat atzetik pasatzen. Durangoko azokan beti agertzen dira bikote hoiak. Eta orduan total galtzen duzu wifi konexioa eta totelka hasten zara eta lerda bat ematen duzu. Hori da, funtsean, Durangoko azoka. Ezin da horrela esan, baina halako euskal kontu publiko ikusgarriak beti dira norbere arrakasta soziala edo porrota erakusteko lekutxoak.
Gaur ere jantzi dut, hala ere, elkarreko tote baja, eta hemen noa, Gabonetako zuaitz plastikero bat, baino tenteago. Ze urduritu egiten naiz, baina asko gustatzen zait azokara iritsiera. Jendea familian, jendea bikoteekin, jendea gurasoekin, jendea aurrekin, jendea bueltaka, eta ni hor, neure poltsatxoarekin, poliki-poliki, biderik luzeena hartuz, alik eta jende gehienarekin gurutzatzeko. Poliki-poliki landakora hurbiltzen. Ze euforikoa gaurko eguna. Hurbildu ala ikusi ditut dagoeneko sinadurak hartzeko 2 hilara kanpoan. Aizpak hilarak jarri nahi izan du sartu aurretik ja. Gero kola hazi egiten dela dio eta oraintxe dela unerik onena. Pello reparazekin argazki bat nahi du, Instara igotzeko. Eta izarorekin. Eta ale sarduirekin ere bai, baina klaro, ja ez daki hori ondo dagoen, ze klaro, gertatu zenaren ondoren, bada ezpada bulegokoarekin aterako du. Begira, hor dago, gazte bat bulegokoarekin argazkia ateratzen. Baina ze desilusioa. Abeslaria ez dago eta gitarristarekin atera du. Bueno, edo bajuarekin, edo bajoiarekin, ja. Amonak Jon Maiarekin nahi du argazki bat. Uau, zer rango generazional manejatzen duen Jon Maiak. Noski, karo, norrez da kantu bat. Ni interesgarriagoa naiz eta ez dut alakorik nahi, nik sinadurak nahi ditut. Sinaduren hilaretan ibili nahi zala ere. Toti, Fermin Muguruza eta Itxaro Borda egin ditut banan-banan. Iruditu zait pertsona bera direla. Zenba jende dagoen, zenbat aurpegi ezagun. Ze txikia den mundua, ez? Bueno, agur, aspaldiko, zer modu zabiltza? Bueno, bai, hemen, bakizu, urtero bezala. Jose, guraldi ona, ez? Halako asteburu baterako. Aner, non dago azokako elkarrizketen eta igogailuko elkarrizketen arteko muga? Niri asko gustatzen zait jendea agurtzea Durangon. Horregatik gorroto dut Eusko Jaurlaritzaren eta Euskaltzaindiaren mobidak egoten diren kale hori, ze klaro, inoiz ez dago inor agurtzeko. Maite dut agurtzea, ikus nazaten jendea agurtzen, jende asko agurtzen. Batzuetan, aitortuko dut, elkarren pareko kalean, alegia edozein kaletan, jende artera egiten dut, agur, aurrera begira, berez inor agurtu ezarren. Ikus nazatela jendea agurtzen. Nik ez daukat, hori egin beharrik, jendeak agurtu nazan. Jende askok agurtzen hau, beti agurtzen naute eta ditut. Are, gehiegi agurtzen naute batzuetan. Ez dut jakiten zer egin postu bateko ezagun batek agurtzen nauenean adibidez, liburuak saltzen ari dena adibidez, eta bere liburua erosteko asmorik ez daukadanean adibidez. Ni ere pile bat jende geratzen hau hitz egiteko. Atzetik jarraitzen naute inkluso, begira, akosatu eta guzti egiten naute, begira, famatua naizela dirudi, begira. ETB-ko kazetari bat da, galdera laburren test bat egiten, ez motibatu. Bale, baina telazko poltsaren barruan sartu dudan, beste telazko poltsa atera behar izan dut, ja ez zitzaizkidalako sartzen gauza gehiago lehenengoan. Begira ze poltsa aztuna, begira nola igartzen den pixua daukala, ukitu. Ja, baina nik poesia liburu bat erosi dut eta zuk novelak bakarrik. Bueno, eta poltsa betetzeko erosi dituzu 2 euroan saltzen dituzten Alaitz eta Maiderren eta Eskixuren diskoak. Ez dut poltsa betetzeko erosi musika klasikoa entzutea gustatzen zait. Tia, musika klasikoa Mozart da, ez Niko Etxart. Bueno, berdin da, zeni 4 edo 5 aurkezpenetara joango naiz, bihar Uxue Alberdirenera, Etzileire Bargasenera. Ni Miren Amurizarenera. Bueno, nik sarrera badaukat irudienearako. Ematea hartzea bada, ni superartista naiz. Porrotx nirekin gogoratu da eta iaz argazki bat atera genuela. Tia, 34 urte dauzkazu, hori ez da ona. Bakizu zer, berdin zait. Ni parrandan geratzen naiz. Nire baldea faltzera noa. Ja, baina ni liburu gehiago da. Ez, ni gehiago. Ni gehiago.
Bueno. Guri hiru gauza eskatu zizkigute. Bat, zerrenda pasatzeko ja egin dugu. Bi, Durangoko azokari buruz gauzatxoak esateko egin dugu. Eta hiru, bertsotan egiteko, eta egin dugu gutxi. Orduan, orain demagun hau bertsosaio badela, eta bertsosaio batean gaudela, eta gai jartzailea gaia jartzera doala, eta klaro, badakizue. Euskarari buruz, kulturari buruz, azokari buruz, ez dizkigute jartzen horrela. Jartzen dizkigute gai sakonak, transzendentalak, beti ere oso importanteak. Orduan, demagun hor gaudela, eta gai jartzaileak gai hau jartzen deula. Liburu zaina zara herri txiki batean, duela hilabete batzuk, itxi behar izan zenuen denda, negozioa dagoeneko errentagarria ez zelako, eta azokara bidean zoaz eta jendea oldeka dator. Triste zaude, triste zaude. Zangotzako ikastolako irakaslea zara. Urte osoa daramazuelanean aurtengo Nafarroa oinez antolatzeko. 24 ordu bakarrik falta dira eta eguraldi iragarpena oso txarra da. Triste zaude, triste zaude. Salvadorren ama Euskal Herria bertso sorta ezagunean, Euskaldun agertzea ezpaita josteta entzun dezakegu, baina gaur egun zenbait sektoretan kultura nola folklorizatzen duten ikusirik batzuentzat ezote da josteta bilakatua Euskaldun agertzea. Triste zaude, triste zaude. Aguraingo gazte kuadrilla bat zarete, Durangora etorri zaretenak egun pasa eta Zumaiako kuadrilla batekin elkartu zarete. Baina agurainez altzen Nafarroa, galdetu dizue batek. Triste zaude, triste zaude. Eta, klaro, pentsatuko duzuen bezala, sorbalden gainean halako pisua, halako gaiak jarrita, burua ere batzuetan ez da harin ibiltzen. Eta orduan etortzen zaizkigu betiko esaldiak. Eta saiatzen gara betiko esaldiei ihes egiten, baina diskoa raiatzen denean bezala hortxe hasten gara buklean bata bestearen gainetik entzuten eta entzuten eta entzuten eta entzuten eta azkenean amaitzen dugu betikoa esaten.
Herri hau sortzen jarrai dezagun euskaratik ta euskaraz, euskaratik ta euskaraz. Hirurehun eta hirurogeita bost egun ditu euskarak, bost egun ditu euskarak. Jarraitu euskarari arnasa ematen, euskarari arnasa ematen. Eskerrik asko sukaldariei, gaurko bazkariagatik, gaurko bazkariagatik. Hizkuntza da bihotza, herria da gorputza, hizkuntza bihotza, bestetik berestean bitari bakotxa, ez daite horren dago segur da hilotza. Baina nork egingo du geuk egin ezean. Ene kantatu dute nere ahotik, ene kantatu dute nere ahotik, ene kantatu dute nere ahotik. Kultura eta euskara eta euskara eta kultura, euskara eta kultura. Durangon bazkalduta mainarin gora, lehengoko plazarrak nondik ta nora, mainarin gora, baina miren gaur hemen egon beharko da. Ta saiatuko gara hitzak berdintzen, ta saiatuko gara hitzak berdintzen, transmisioen soka ez da gelditzen, ez da gelditzen, ez da gelditzen, aleginduko gara zarrak berritzen. Zenbat indar eta lan borondatean, borondatean, beti tartean, dena ez da kabitzen kopla batean. Zeren azokak marka uzten du guregan, baina baldakigu zer den aukeran, zer den aukeran, zer den aukeran, bakoitzak geure herriko liburu
e-bookka Spotify, liburuak podcastak garaiak, garai, kulturzalea den nor bizi da lasai. Antsietatea dugu arnas luzeko, ez daukagu astirik talapurtzeko, erositako denak irakurtzeko. Beraz hasi gabe besteren bila, inaugurazio hau zen zeboro bila, asteburu eder bat hasi dadila. Bagoaz postutara eta kaletara, zeren aurten hartzea ematea da, azoka eder baten zain gelditzen gara. Bueno, etorri zareten guztioi eskerrak ematea, baino ez zaigu geratzen eta gonbidapena zabaltzea Euskal Sorkuntzan murgiltzeko 59. edizio honetan zuek ere hartu eta emateko. Eskerrik asko eta azoka on guztioi.